sorreratik Arantzazu arte da lehenengo partea, baina sortu aurretik ere gauza asko gertatu ziren. Eta gertatu zirelako sortu zen Euskaltzaindia. Beraz, hor badago jende multzo bat, gero Euskaltzain izan ez zirenak, eta baina batzuk 19. mendearen lehen herenetik hasita, akademiaren behar hori etengabe aldarrikatzen zutenak. Nafarroan, Bizkaian, Iparraldean eta Gipuzkoan. Adostasun zabala behar da. Ez CH eta ez TIxa. Ez zuten begibistakoa da, aukerarik onenaren alde egin, edo gero behintzat beste bide batetik bat dira, baina kezka hori bazuten, esan zuten, gu behintzat saiatuko bera, kampion Nafarra, Elizalde, Gipuzkoarra, Bergaran jaioa, baina hemen zebilena, eta asko Bizkaitarra. Zer egin beharko zuen Euskaltzaindia garaiakan, edo zertarako behartzen Euskaltzaindia, Mantenolak esan zuen, asko ere bai, 97an ortografia batu. Eta horretarako akademiarik ez zegoen artean, eratu gabe zegoen, baina 1900 batean eta bilan, Hendaian eta Hondarribin, hainbat euskaltzale idazle elkartu ziren, alde batekoak eta bestekoak. Eta askoek ere hasieratik zuen ikuspegi hori akademia bat behar zen, eta Hego Euskal Herriko lau aldundiek babestu behar zuten diruz. Eta hori Euskaldun aldizkarian 1897an argi eta garbi esaten du. Que no se puede tolerar sin mi protesta más enérgica.